gerra luzean isildu genitunak ere. Gaur, lau haizetara oiukatu dezakezue. Arro sentitu gure lurraz. Arro erdialdeaz. Hemen duzue lekukoa. Zaindu, babestu eta ez ahaztu. Heldu zaizue ordua. Gure seme alaren irribarrea izango da mendekua. Heldu zaigu ordua. Datorren geltokian laborantzara hurbilduko gara. Lurrari begira jarriko gara hazialdeko egitasmoaren bitartez. Lekale eta zekaleen haziak eta nekazaritza egitasmoak ezagutuko ditugu agroekologiaren ikuspegitik eta elikadura burujabetzari begira kokatuz. Hagako nazioarteko auzitegiko fiskalak Netanyahu Israelgo lehen ministroa, Israelgo defentsa ministroa eta Hamaseko buruzagia atxilotzeko aginduak ematea eskatu du gerra eta gizateriaren kontrako krimenak egotzita. Fiskalaren ustez, arrazoizko zantzuak daude esateko Israelgo lehen ministroak baduela zigor ardurarik Gazan egindako gerra krimenen eta gizateriaren aurkako krimenen kasuan. Aipatutako 3 buruzagi horiez gain, Hamasen arlo militarreko burua eta buruzagi politikoa ere atxilo hartzeko aginduak galdegin ditu fiskalak. Hagako nazioarteko auzitegian 5 pertsona horien epaitzeko lehen pausoa da honakoa. Irango presidentea eta atzerri ministroa helikoptero istripuan zendu zirela baieztatu du Irango gobernuak oharbidez. Irango agintari gorenak 5 dolu egun ezarri ditu eta hileta bihar izango dela jakinarazi du. Mohamed Mohber Irango presidente orde lehena izendatu dute bitarteko presidente Raisiren ordez. Juan Ignacio Bidartek Guggenheim Museoko zuzendari izateari utziko dio urte amaieran. Erabaki horrekin 32 urteko ibilbideari amaiera emango dio Bidartek orain arte museoak izan duen zuzendari bakarrak. Erabakiarekin udazkenean amaituko den errelebo prozesuari amaiera eman dio. Hala ere, prozesua amaitzean Bidartek museoari lotuta jarraituko du zuzendari emeritu gisa. Euri jasa bortitz batek kaleak ibai bihurtu zituen atzo arratsaldean Lazkaon eta urak garaje lokal eta etxabeak hartu zituen. Zorionez ez zen kalte pertsonalik izan. Kepa Zubiarrain Lazkaoko alkateak Euskadi Irratiriari eskainitako elkarrezketa batean gaur jakinarazituenez kalteak ugariak dira eta gaurkoa izan da horiek zenbatzeko eta dena garbitzeko eguna. Ura nagusitu zaio suari goiz honetan, gaur goizeko 8:00 iragarria zen Olinpiar suaren 12. etapaen hastapena Biarritzeko Euskaldunen kostako hondartzaren mailan. Apokalipsizko eguraldiapean abiatu da goiz osoan zehar Ipar Euskal Herriko 5 hiri zeharkatzerako Biarnorako bide hartu horretik. Gertakariak 10 behatzaile eduki ditu euripean itzali ez den
suaren iragitearen lekuko. Gaur 2 hilabete, milaka eta milaka euskal herritar ari ziren euskara auspotze aldera korrikan parte hartzen. Orain, 2 hilabete beranduago, Bretainian ari dira ekinean Arredadegen bretoiaren defentsan korrika. Hain zuzen, korrikaren aizpetako bada Arredadeg. Iaren 17tik 25 ari dira egiten Plofogorpetik Morlaixera, bretoiera bultzatzeko proiektuak sostengatzeko. AEK-ko ordezkaritza bat gaur goizaldean joan da babesa erakustera. Ongi etorri, Israelgo lehen ministro Benjamin Netanyahuren kontrako atxilo eskaria emateko eskatu du nazioarteko zigor auzitegiko fiskalburu Karim Khanek Israelgo armadak joan den urriaren 7an Gazaren aurka hasitako gerraren harira, gerra krimenak eta gizateriaren aurkako krimenak egitea gotzita. Khanek berak eman du horren berri Ameriketako Estatu Batuetako CNN telebista kateari emandako elkarrezketa batean, nolanahi ere atxilotzea aginduaren eskaera behin-behinekoa da. Indarrean jartzeko fiskalak proposatutako zigorra onartu behar du auzitegi horretako zenbait epaileek osatutako batzorde batek. That I have reasonable grounds to believe, on the basis of evidence collected and examined by my office, that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the 8th of October 2023. Palestinaren deskolonizazio osoa eskatzeko bildu dira Iruñean, milaka pertsona elkartu dira Palestinarekin elkartasuna taldeak deitutako manifestaldian. Milaka pertsonak parte hartu dute Palestinarekin elkartasuna taldeak deitutako manifestazioan, Palestina aske izatea exigitzeko asmoz. Gazako genozidioa salatu dute, baita Palestina erabat deskolonizatzea eta Israel desagertzea galdegin ere. Mobilizazioa ordu batak laurden gutxiak aldera atera da El Bosquecillo ingurutik. Martxa Palestinako bandera handi batek ireki zuen. Ikurrina bat eta Palestina askatu, Israel borrokatu, ez da gerra, genozidioa da, Israel boikota, estatu sionistak, estatu terrorista eta ibaitik Palestinako itsasoraino irabaziko du oihukatu dute manifestariek. Manes Maiarinek plataformatik gobernuaren jarrera kritikatu du. Palestinar herriaren aurkako genozidioa areagotzen ari den honetan, gure gobernuak txarraskiari irtenbide erreala izateko neurriak hartzeaz gainera, erresistentzia eta nazioarteko elkartasun antolatua itzaltzeko eta estatu sionista zilegistatzen jarraitzeko bi estatuen aterabide faltsuarekin kea saldu nahi digute. Palestinar herriarekiko elkartasuna, errefuxiatuen itzulera eskubide erreala eta preso politikoen askapena izan dira aldarri nagusiak. Hori lortzeko argi utzi dute Israelgo estatuaren eta mendebaldeko konplizeen aurka joan behar direla. Izan ere, sarraski honi irtenbide erreal bakarra da, Palestina osoaren deskolonizazioa eta Israelgo estatuaren desagerpena. Sarasate pasalekuan amaitu da manifestazioa eta plataformako 3 kidek irakurri dituzte adierazpenak, euskaraz, arabieraz eta gaztelaniaz. Bukatzeko kide batek poema bat irakurri du. Nazioarteko gaiekin segitzi Iranek hiltzat jo du Ebrahim Raisi presidentea, 5 eguneko dolura deitu dituzte herritarrak.
Euskal Herrian ostera, Europar Batasuneko hauteskundeetarako kandidatuak aurkeztu dituzte Euskal Alderdiek. Ekainaren 9 izango diren Europar Parlamenturako hauteskundei begira euren hautagaiak aurkeztu dituzte Euskal Alderdiek. Euskal Herria Bildu orain Errepublikak koalizioaren parte izango da. Kataluniako Eskerra Errepublikana, Galiziako BNG eta Balearretako Arames alderdiekin batera, Espainiar estatuaren barruti bakarrean aurkeztuz eta Fernando Barrena Euskal Zerrendaburua izanik. Iparraldean aitzitik hauteskundeetan parte hartzeari uko egin dio EH Baik. Barruti bakarra izanik ordezkaritza eskuratzeko aukerak oso txikiak baitira. Gauzak horrela, Euskal Herria aitortzen duten ezkerreko hautagaitzen alde egiteko deia zabaldu dute. Ipar Euskal Herriko biztanleen ahotsa Europar Parlamentura eramateko konpromisoa hartu du Fernando Barrena hautagaiak. Goraka doazen ultraeskuineko indarren aurrean, eskubide nazional eta sozialak babestuko dituztela baieztatu du ere. Ultraeskuinaren hazkundeak kezka eragiten digu, kezka berezia eragiten digu. Horrek herritarren oinarrizko eskubideen errespetuari begira izugarri kaltegarria izan daiteke. Atzera egin nahi dute dagozkigun nazio izateko eta irizpide sozialak babesteko dauzkagun posizio horiek, eskubide horiek, eskubide nazionalak eta sozialak erasotzeko ohitura eta joera dute eskuinetik. Populismoen gorakaderekin kezkatuta agertu da ere EAJaren hautagaia den Oiane Agirregoitia. Zeus Europa Solidarioaren aldeko zerrendaren burua izango da Koalizion Kanaria, Geroa Bai eta LP alderdiekin batera osatutako koalizioan. Iparraldean bestetik koalizio ekologista baten zerrendaren parte izango da EAJ. Europan Euskadiren ahotsa izan nahi duela adierazi du Agirregoitiak bere hautagaitza aurkezterakoan. Ongizatea eta berdintasuna bermatuko duen Europa baten aldeko apostua egin du, arazoi irtenbide errazak ematen dizkieten mugimenduen aurka. Joera demagogikoek eta populistek gero eta jarraitzaile gehiago dituztelako, eta benetan mehatxua direlako. Soluzio simpleak eskaintzen dituenak ez du egia esaten, eta gainera itxaropen faltsua sortzen du bere onerako. Bere diskurtsoa mozorrotuz egiten du, manipulatuz, engainatuz, ezinego sozialaren sensazioa sortuz, errudunak bilatuz. Ozen eta garbi esaten dugu, aurrean izango gaituzuen. Europar Parlamenturako hauteskundeetarako kanpaina ofiziala ostiralean maiatzaren 24an abiatuko da. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak abstentziorako deia egin du Europar Batasuneko hauteskundeetarako. Antolakundeko kideen ustez, Europar Batasunak gerran eta austeritatean oinarritutako programa darama aurrera, eta horrek bankari eta enpresari handien interesei erantzuten dira. Naiz eta itxurak zaintzeko tartean behin Israelen gehiegikeriak salatu, Murrizketaz betea eta zerbitzu kaskarrekoa. Halakoa da Gipuzkoako Renferen egoera Irun Brinkola lineak zeharkatzen dituen herrietako EH Bilduren alkateen iritziz. Mugikortasun jasangarria bermatu nahi badugu, garraio publikoak ezin du okerrera egin. Etengabe hobetzea ezinbestekoa da. Besteak beste, erabiltzaileek aldiriko zein herrialde arteko distantzia erdiko zerbitzuengan duten konfiantza berreskuratzeko. Horregatik, eskaintzen den zerbitzua bermatu behar da, beharrezkoak diren lanak modu egokian eginez, trenen mantentze lanak indartuz eta unitate berriak martxan jarriz. Gai zaldatuz, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioa esgren topaketaren buru da. Udal hondakinak kudeatzeko udalaz gaindiko 100 ordezkari baino gehiago bildu dira Zubietako ingurumenguneko instalazioetan. Foroak Made in Gipuzkoa eredua aztertu du jardunbide egokien erreferentzia gisa. Udan Arbeo.
Hondakinen kudeaketaren inguruko estatu mailako kongresua egiten ari dira Gipuzkoako hondakinen kudeaketan, 100 bat aditu elkartu dira bertan, udal hondakinen kudeaketa aurreratua helburutzat izan da. Jose Ignacio Asensio Aldundiko jasangarritasun diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko lehendakariak eman dio hasiera bilkurari. Esan du 2016tik hondakinak kudeatzeko modu berri baten oinarriak ereitan ari direla. Hemos pasado de tener vertederos saturados y un problema insostenible de gestión de residuos a una tasa de recogida selectiva que supera el 60% y no necesitamos mantener ningún vertedero para la gestión de residuos urbanos. Hondakinen gaikako bilketa tasa 160 gorakoa izatera igaro da Gipuzkoan, eta gaur gaurkoz ez dute inolako zabortegiren beharrik hiri hondakinak kudeatzeko. Hoy no llevamos absolutamente ningún gramo de residuo a un vertedero. Hori bai errauskailuko errautsak tratatu behar direla esan du, baina hori sistema osoan sortzen diren hondakinen 100 bat baino ez dela. Es verdad que hay que tratar las cenizas de la incineradora, pero eso solamente es un 1% de los residuos que se generan en todo el sistema. Dena Asensiok aurreratu du horiek ere laster valorizatzera helduko direla. Y pronto se valorizarán, como muchos de vosotros sabéis, porque hay experiencias positivas en el ámbito. Erraustegiarekin batera beste azpiegitura batzuk eraikitzekoak dira ekonomia zirkularra helburu. Testuinguru horretan hondakinen kudeaketaren inguruko jardunaldiak hiri hondakinen kudeaketari buruzko legeriak berriki egitutako berrikuntzak aztertu ditu, arlo horretako tokiko eskumenei zuzenean eragiten dietenak. Asensiorekin batera hitza hartu dute Leandro Barkin Ingurumeneko Forum Fundazioko zuzendari eta esgremeko koordinatzaileak eta Margarita Ruiz Espainiako Gobernuko Ekonomia Zirkularreko zuzendari ordeak besteak beste. ELA, LAB, Comisiones Obreras, Steilas eta ESK sindikatuek EH Bildu eta Sumar alderdiei eskatu diete euren botoak Madrilen erabilditzatela sektore publikoko langileen lan baldintzak hemen negoziatu alizateko. Zehazki, kongresuan eztabaidatuko den lege proiektuari zuzenketa edo emendakin bat aurkezteko eskatu diete. Diotenez, emendakina onartuz gero, gure herrialdean euskal sektore publikoko 150.000 langile baino gehiagoren enplegua eta soldata hemen erabakitzea ahalbidetuko luke. Bizkaiko kiroldegietako azpikontratatuetako langileek abenduan, urtarrilean, otsailean eta apirilean hainbat greba egun egin zituzten euren lan eskubideak aldarrikatzeko asmoz. Oraingoan hitzarmena sinatzea lortu dute. Borrokaren ostean garaipena. Astelehen lez, pentsionistak kalera atera dira gutxieneko pentsioduin baten alde. Iruñeko manifestazioan izan da Maika Telebista. Pentsiodunen mugimendua beste behin udaletxe plazatik Nafarroako parlamentura mobilizatu da. Nafarroako talde parlamentariei idatzi berri bat helarazi diete, Nafarroako milaka pentsiodunei zuzenean eta modu kezkagarrian eragiten dieten bi erreklamazioa aipatuz. Ana Sarobek pentsiodunen mugimendutik eginen dizkieten bi aldarri kontatu dizkigu. Gelditzen konpromiso egin zuten, Bildukin da elkarrekin, aurten ikusiko zutela, datorren urterako ja hori bideratzeko. Orduan, da, pizka bat, maiatza bukatzen ari gara, eta orduan nahi dugu oporra baino lehen, ea jartzen ditugun ziuzten pilak eta hasten diren historiarekin.
hori alde batetik. Eta bestea mutualitatena, hori da 78 baino lehenago kotizatzen zuten edo genuen batzu mutualitatera eta hori kotizatzen zen eta orduan seguridad sozial baino lehenago eta hori. Orduan horren reklamazioa, hori da minoka hemen Nafarroan beste lekutan badago, adibidez Euskal Erkidegoan eta beste estatu mailan ere. Baina hemen eskatu behar da bereziki merezikoa eta hori. Pentsionistek diotenez, bada garaia gai horiek lantzeko. Nafarraskoren ekonomia eta ongizate maila lehentasunezkoak izan beharko luketelako. Izan ere, Nafarroko gobernuak lehenbailen horri interbide emateko datak eskatu dituzte. Arrazoi horiengatik, Nafarroko parlamentuan ordezkaritza duten alderdi guztiei eta Nafarroko gobernuari premiazkoa deritzote ahalik eta eperik laburrenean azter eta alda ditzaten. Euskalgintza arloan ehunka lagunek kalera jo zuten larun batean Gasteizen euskara lehentasun izan dadila eskatzeko. Aldatu gidoia mugimenduak deitu zuen protestara eta dozenak eragilek bat egin dute mobilizazioarekin. Euskararen alde gidoia alda dezatela eskatu die ehunka lagunek Eusko Jaurlaritzari eta EITBri gaur Gasteizen egindako manifestazioan. Kulturgintza, euskalgintza, sindikalgintza, hezkuntza eta bestelako hainbat eragilek egin dute bat deialdiarekin. EITBri eskatu diote audientzien morrontz izateari utz diezaiola. Bultza dezala euskarazko sorkuntza eta euskarazko telebistaren hasierako anbizioetara itzul dadila. Audientzi jaromon egin behartzaile, baina norabide estrategikoa aldatu gabe. Urgentziazkoa da beraz, EITBek bere euskarri eta leiho guztietarako euskarazko sorkuntza, kultura eta ikusentzunezkoen eskaintza zabal eta erakargarria osatzeko lanei ekitea. Euskararentzat kuotak ezarri behar direla deritzogu. Urtez urte handitu beharko diren kuotak behar ditugu EITBen. Izan ere, Euskal Telebista izango da euskaraz, ala ez da izango. Euskarazko kulturgintzan ari diren sortzaile guztientzako baldintza duinak eta babesa ere galdegin dituzte. Eta salatu dute streaming plataformetan, zinemetan edota telebistan gaztelaniazko fikzioa dela nagusi. Kultura eta hizkuntza politika sailari eskatzen diogu ikusentzunezkoetara bideratutako baliabideak biderkatzeko eta hauek euskararen normalizazioaren zerbitzura jartzeko. Erakundeek eta gobernuek ardura handia dute. Politika publiko sendoak bultzatu behar dituzte. Euskarari ekosistema oso bat eman eta hizkuntzaren dimentsio guztiak bermatu. Euskararen biziberritzerako ikusentzunezko politikak errotik aldatzeko oihua ozen eratu da beraz Gasteizen. Euskararen aldeko tindaketa bat egin zuen herri biltzak joan den ostiralean Baionako subprefeturako paretan. Geldi euskara zapaltza idatzi zuten Ipar Euskal Herriko 5 euskaltzalek. Haien esanetan, frantses estatuko agintaria zuzentzeko. Bada gaur jakinarazi dute egunean bertan ekintzaile horietako bat atxilotu eta 24 orduz Baionako komisarian atxiki zutela. Hizkuntza eskubidez gabiltzala Arredadeg Bretainia zeharkatzen ari da egunotan bretoiera sustatze aldera. Euskal Herriko korrikan oinarritua 2008an hasi zuten ekimena Bretainian.
Nola gogoratuko dute hurrengo belaunaldiek Altsasuko auzia? Galera horri erantzun nahi izan dio Altsasuko gurasoak taldeak. Labrito Ondarea enpresarekin eta Altsasuko udalarekin batera webgune bat eta liburu bat landu dituzte eta han jaso dituzte 2016ko urriaren 15ko goizalde hartatik aurrera bizitako hilabete eta urteak. Udaberriak erre nahi dituen xuak noiz arte luzatuko itzateke gaba goizero ez pagenu zure besarkada I si desfessin de ser tots junts un poble mai vençut me tornaríem a cantar cançons de llibertat leguak ernaldu du aritzen herri Kontatzen ez dena ahaztu egiten da, eta ahazten dena ez da existitu. Gainera, desitzuratze interesatuari, gezurrari, errealitatearen manipulazioari atea irekitzen die. Zerzean zu minaria, begia, zurari egia. Horrera Altsasu. Altsasuko kulturgunean, Altsasuko auziari buruzko webgunea aurkeztu dute asteburu honetan. Hain zuzen ere, gertatutakoa ahaztu ez dadin, memoriariketa hori egitea da webgunearen helburu nagusia. Labrito Ondarea enpresarekin eta Altsasuko udalarekin batera webgune bat eta liburu bat landu dituzte. Eta han jaso dituzte 2016ko urriaren 15ko goizalde hartatik aurrera bizitako hilabete eta urteak. Altsasuko herriak eta batik bat atxilotutako gazteek bizitako erasoaren inguruko 452 lekukotza eta ikuspegi bildu dituzte bertan. Testigantzak, elkarrizketak, argazkiak, bideoak, 8 urte begikliska batean igaro direla ematen du, eta atzerako bidaia hori aztertzeko aukera ematen du webguneak. Aurkezpenean gonbita egin diete herritarrei iraganera bidaia egiteko. Lekukotza ugari bildu dituzte. Gazteak, haien senideak, abokatuak, dokumentalistak, altsasuarrak eta bar. Orotara 24 orduko grabazioak dituzte, formatu desberdinetan bilduak. Irudiek ere protagonismo berezia dute. Gainera, webguneko pasarteak liburu batean bildu dituzte. Altsasuko auziaren memoria liburua. Liburuan parte hartu du Altsasuko udalak. Jon Ander Kobek eta Julen Goikoetxeak datorren urtean amaituko dute espetxe zigorra. Guztiak 3. graduan daudere, gurasoek gogora ekarri dute, espetxearen itzala atzean uzten ez duten bitartean ez direla aske izango. Horregatik erabaki dute hurrengo belaunaldiei hutsune hori ez uztea. Gaur-gaurkoz ez baitira erabat amaitu auziaren ondorioak. Zaparrada handi batek dozenaka etxaberi kalte egin die Lazkaon, Maulen ere ohikoa zen indarrarekin egin du euria eta hainbat etxetara sartu daura. Urartean ere iraganda Olinpiarsua Euskal Herritik, ikusi.
Jendean dana batu da urten ere Bermeoko Arrain Azokan 30. edizio izan da urtengoa, ikusi. Urteko astebururik berezienetako bat bizi izan dute bermeotarrek 30. Arrain Azokarekin. Beste urte batez, herriko lamera ingurua, aisialdi, kultur eta herrigintza eremu bihurtu da, maiatzaren 17tik maiatzak 19 bitartean. Ohiko legez denetariko jarduerak izan dira aurtengo edizioan azokagunea epizentro delarik. Sukaldaritza tailerrak, dastaketak, eskupilota partiduak, estropadak, aurkezpenak eta abar luze bat. Maiatzaren 17an ostiralean goizeko 12etan ospatu zen ekitaldiaren inaugurazioa, eskualdeko naiz Euskal Herriko ordezkari politikoak eta sozialak enpresenak zein herri mailako eragileen parte hartzearekin batera. Bai, gaur nahiko giro dago goizerik, ambientetsu dago, egualdiz aguantaten dabil, eta ikusten da, herriko jenti hurbildu dala, eta espero dugun bizartik aurrera, ja, kanpoko jenti bebai etortie. Kriston eskaparati da guretzako, bai Bermion eitzen dugune kanpoko jentiek ikusteko, herrikuek bebai, askotan ez dakigu herrizen bertan zer dakogun, eta ero badako nobedaderik, edo badako usen gauze barriz, jentik ezagututeko bebai. Inaugurazioaz gain modu ofizialean 27. hegaluze saria eman zioten Bego Gangoitik Angari, Arrain Azokaren sortzaileari. Aintzi Laburu Campos kontserberako langileak 30. edizioa eromena izan dela adierazi du. Ordu batean 9.600 kontserbalata saldu dituztela zehaztuz. Horren arira Nadia Neme Bermeoko alkateak azokarekiko balorazio baikor bat egin du. Bai, oso ondo, orain pasadugu egin dugu buelta bat azoka guztizetatik, eta, azokako babesliek eta hor dauzen erakusleioko danak, dauz super posik, dinoek edau salmenta nahiko potentie, batzuk eurek aurre ikuspena okintza guiena, azte buru guztizena egun bat behatzo saldu dauela, orduen oso posik. Eta kirolen berriekin gurean dugu Ane Urkiri. Kaixo, astelenero bezala kirol errepasoarekin gatoz gaurkoan ere. Kasu honetan beste final baten inguruan izketan ingo deu. Pasaden astean bera kopa irabazi zoan. Eta asteburu honetan ere, beste euskal talde batek kopako finala jokatu behar zoan, Realak, Bartzelonaren aurka, Romareda estadioan, Zaragozan. Eta zoritxarrez kasu honetan, emaitzari dagokionez, sekulako kolpea jaso zoan Realak, 8 galduta Bartzelonaren aurka. Porrot bat aurre ikusi zitekeen, denok, Real zale guztiak 6.000 inguru Zaragozara juntzianek ere porrot bat aurre ikusi zezaketen, baina aukeran nola eman zen porrot hori aldatuko balitz, gian beste modu batera ikusiko zeuen, hala ere, nabarmentzekoa sekulako festa giroa egon zela Zaragozan, esan bezala naiz eta porrota, naiz eta golan dana jaso, Real zaleak filosofiarekin eta perspektibakin ikusi zeuen final hori, finalera iristea irabaztea bezala zela, hau da, kopan Bartzelonak soilik gainditu dugu Reala, eta ikuspegi horrekin, esan bezala sekulako festa giroa egon zen Zaragoza. Batzuk kritikauko zeuen 8 zelariken, hainbesteko aldea egotea bi taldeen artean gogoratu bieu, Bartzelonak larun bat honetan Txapeldunen Liga jokatuko doala, Olympique de Lyonen aurka, iaz Txapeldunen Liga irabazetik datorrela, taldean 2 urrezko baloi daukala, hau da, apostu sendo bat du Bartzelonan. Bartzelonak egindako apostuari esker ere nola edo ala, baloratu daiteke Espainiak irabazetako munduko kopa hortik ere badatorrela, gogoan hartzen baldin badeu federazioaren eta ligaren utzikeria, gainontzeko taldeetan inbertsioik ez baldin badeu federazioan edo ligaren aldetik, gainontzeko taldeek ere alde horretatik sufretxu etxobe. Ikusten da azken urteetan sekulako utzikeria dagoela emakumezkoen futbolaren kasuan, naiz eta aurrera pausoak eman eta naiz eta gizarteak eskatu
inbertzio gehiago bestala aldatzen eta kopa honetatik hori artea leik, hainbeste milaka zaletu Zaragozara bertaratu eta zerbait gehiago eskaini behar zako. Kirolez aldatuta da, pixka eta osnorketa zirioetatik aldenduta, albiste pozgarriak eskubaloian, batetik bidazoak, ja azpitxapeldun izan delako, ondo bideratuta zeukan bidazoak taldeak Sogaleko azpitxapelketa hori, hemen ere ematen da, Bartzelonarekin futbolian ematen den bezala, alderaketa hori, ja azpitxapeldun izatea lige irabaztea bezalakoa da, Bartzelona beste maila baten do, txapeldunen ligarengatik borrokatzen dugu, eta beraz, izan lehikeu bidazoa izan dela gainontzeko talde lurtiaren artean onena, beste urte batez, eta zorionak hemendik bidazoari saia dalako urtero hor 3. postu horietan egotea eta lurtarren artean, onenen artean egotea ere ez da lorpen makala. Ohorezko mailari dagokionez, bera-berak beste garaipen bat, eta hau ospatua, baita ere esango nuke gaina kopa ondo ospatu izan zela, baina atzo ikusi zian emozio irudiek agian islatzen dugu atzoko partida are garrantzitsuago zela, ligako finalerdietako itzuleko partida zen, Malagan jokatzen zoan, Gazkan irabazi egin zoan, beraz Malagan berdinketa edo irabazi egin behar zoan finalerako txartela eskuratzeko, azkenean luzapenera joan zen, Malagak irabazi zoalako 60 minutu jokatu ostean, gol bategatik, eta luzapenean bera-berak gol bategatik irabazi zoan, eta sekulako poza Donostiaren artean, finalerako txartela lortu delako, lehen aldiz horrelako formatu baten, liga jokatzen den formatu honetan lehen aldiz bera-berak lortu dugu finalera zelkatzea, pasaren urtean Elxen aurka galdu zoalako, eta finalian hain justu Elxe eukiko dugu aurrian, hau ere bi partietara jokatuko da, eta oker espanago, lehen partida Donostian izango da, liga erregularrean bere izan delako talde honena, bera baino puntu bat gehiago atera zoan, liga erregularrean, eta beraz faktor kantxa edo hori alde edukiko dugu Alakanteko taldeak. Duela aste batzuk aipatzen noan Saskibaloian ere Endesa ligara 4. euskal talde bat igo zela, Ardo Iosez, eta kasu honetan Eskubaloian Zubasok maila berreskuratuta hurrengo urtean elitean, Eskubaloiko elitean 3 euskal talde edukiko duela iaz bezala. Iaz ere Betionaken igoerarekin, Betionak Zubaso eta bera izan genituen lehen mailan, Kanarietako 2 taldeen aurka eta Desal Kordobaren aurka eta partida guztiak irabazita, Barakaldoko taldea berriz ere elitera, Kanarietako 2 taldeen aurka eta Desal Kordobaren aurka eta partida guztiak irabazita, Barakaldoko taldea berriz ere elitera. Ikusi beharko dugu taldea nola konfiguratzen duan, jokalari garrantzitsu batzuk edo azken urteetan garrantzitsuak izan diren jokalari batzuk talde utziko dugu. Eta orain bulegoetako lan hori egitea egokituko zaio Barakaldoko taldeari, baita ere aurrekontua fintzearena. Baina, beste albiste pozgarri bat, jaitsik maila galdu eta urte bete beranduago, berriz Zubaso, Ohorezko mailan egongo dalako, eta Euskal Eskubaloia ere ikusten dalako bere maila gorenean dagoela, eta esango nuke Euskal Kirola oro har, beste igoera batekin nator, kasu honetan Getxo Rugbiko emakumezkoen taldeak ere Ohorezko mailarako igoera lortu dugu, asteburu honetan Cisnerosen aurka gaien du ostean, finalean. Nik uste dut denboraldi hau balantze bat egin beharko bagenu Euskal Kirolarentzat oso oparoa dagoela, oro har, bai gizonezko eta bai emakumezkoetan, esan bezala, gero eta talde gehiago daudelako elitean, eta horrek erakusten dugu Euskal Herria kirol herria dela, eta hor borrokan jarraitzen doala. Eta bukatzeko, labur-labur, buruz-buruko txapelketa bere bukerara iristear dago, Laso eta Altuna jokatuko dugu finala 2 aste barru, ekainaren 2an,
Lasok Zabala kanporatu zuen finalerdietan eta hau larumateko partidan, eta atzoatan 3. Altunak Artola kanporatu zuen. Artola sekulako maila erakustetik zetorren, txapelketan, baina askok esate zegoenez, Altuna horrelako partidetan hasi egiten dela, badakiela bere honen ateratzen, eta atzo ere alaxi izan zen. Batzuentzat pena, ikusten zelako Artolak bere honenean finalera iristeko aukere ezin hobea zeukala, eta Altunarekin gurutzatu, eta berriro ere amezketakoa gaiendu zitzaion. Eta beste final bat, Jokin Altunak, irabazten duen bakoitzean, edo beste modalitatetan ere finalera iristen duen bakoitzean, zenbakiengatik hizketan egiten dugu, nik uste dut denen markak haustear dagoela, eta espaditu hausten ere, hain demora motzean, hain gazte izan da, beti horregotea eta beti finalera iristea, eta denentzat garaitzeko aurkari hori bilakatzean ikuste dut Altuna badagoela bere izena. Ja, esango noan bere izena pilotaren olinpoan dagoela, baina beste behin erakusten are eta pilotari hobea dela, eta erregistro guztiak hausteko dagoela, sekulako ambizioa dauka, eta oain ere ikusi behar, Lasoren aurka nor nagusitzen den, sekulako finala izango da, Lasok ere erakutsi doalako, binakakoan ez bezala aldakako lesiotik ondo errekuperatu dela, Altuna ere sekulako mailan do, binakakoan atzetik aurrera juntzan egu ere, ezin izazuan irabazi, baina nik uste dut hain buruz burukoan dena borrokatzeko dagoela, eta sekulako finala eskainiko digutela. Azken urteetan, modu erregularrago batean, bi aurrelari honenak, bai Laso eta bai Altuna, oain bertan zaleek gehien miresten, edo pilotalekuetara joateko bi pilotari erakargarrienak direla esango nuke, eta biak esango ditugu buruz buruko finalean, esan bezala, ekainaren 2an. Mila eskerran Neurkiri, aurrera begira Afrikako astearen 7. edizioa ospatuko da maiatzaren 25ean Gasteizen. Maiatzaren 25ean izango da Gasteizko Afrikako astearen 7. edizioa. Egun bakarrean kontzentratu du aurtengo programazioa Afrikako diasporaren erakundeen elkarteak. Floridako parkearen kioskoaren inguruan izango dira jarduera guztiak. Jardunaldia goizeko 10etan abiatuko da, azoka kulturalarekin. Es exponer objetos que son relevantes para cada entidad, ¿no? También las entidades hablarán del trabajo que llevan a cabo en sus asociaciones y aparte expondrán esos objetos, ya sea ropa o máscaras o cosas tradicionales del continente. Afrika Aroialen erakusketa izango dugu ikusgai, baita antzerkia, zein dantza eta moda lehiaketak ere. Eta egunari amaiera emateko, Ginea Konakriko Nakani Kante musikaria eta Kainakai Gasteiztarraren kontzertuak izango ditugu. Egun guztia beteko duen programazioa prestatu dute erakundea osatzen duten 13 elkarteek, Afrikar kontinenteko eta euskal kulturen arteko elkar ezagutza sustatzeko asmoarekin. Será una jornada donde se podrá apreciar la convivencia entre la población africana, vasca y alavesa y vitoriana, y también el día para fomentar el conocimiento mutuo y también para promocionar el arte, la danza y también la moda tradicional africana. Gasteizen gaur egun Afrikako 56 herrialde ezberdinetan jatorria duten 12.000 pertsona inguru bizi dira. Hauen guztien kultura, ohiturak eta errealitateak ezagutzeko aukera izango dugu larunbatean, Afrikako astearekin. Lourdes Iriondo, Maite Idirin eta Estitxu Roblesen kantuak izango dira maiatzaren 24ko protagonistak Baionan antolatua den kantaldian. Ongi etorri presondegitik askatua zatoztenok, ongi etorri atzerrietatik itzuliak zaretenok, egun handiak, egun alaiak, zelebratzen ditugunok, ongi
etorri zuen lurrera burrukako senideok, ongi etorri zuen lurrera burrukako senideok. Gure lurreko mendioianen gerizera zaitezte, gure zeruko euri xamurrez kimu eman bezazute, gure Tabakalerara goaz, ezagutu ezagun Maria Jerez artistaren erakusketa. Maria Jerez artistaren situazioak erakusketa ikusgai da Tabakaleran. Erakusketak herri bat behar da mendi bat altxatzeko izena du, eta Carmengo ama eta Herrera ikastetxeko ikasleekin eta familia talde batekin egin dute elkarlanean. Batez ere, 3 urtetik gorako umeentzat pentsatuta dago, baina edozein adinetako publikoari irekia dago. Jolasteko eta esperimentatzeko espazioak sortzen dituen proiektu bat artearen bitartez. Aurreagotik datorren proiektu bat baldin bada ere, 3. aldia da erakusketa formatu hartzen duena, erakusketa aretoan egiten duguna. Lehena, Julio Lepart eta Emma Kunz artisten obretan oinarritu zen. 2. Priscila Fernandez artistak sortu zuen, eta 3. berriz, Maria Jerez artista madrildarrak egin du. Maria Jerezen lana mugitzen da zinemaren, koreografiaren eta ikusarteen gurutzaketan. Egia da daukala oso alderdi bat oso gorputzetikoa, oso eszenografikoa eta badaukalako kualitate bat oso zuzenekoarena, ez? Eta orduan, erakusketontarako egin duen proposamena da elkarrekin eraldatuko dezakegun paisaia bat. Paisaia bigun bat, amorfo bat, ikusiko duzu oso tekstila. Soinua da beste elementu garrantzitsu bat, nolabait bai temporalidadea sartzen duena, entzungo ditugu, ez? Kriskitin batzuk, zintzirri hotxak, ez? Olako naturako soinu batzuk, baina baita beste batzuk artifizialak. Eta argiarena da beste elementu bat, dago horrelako argi astro bat balitzan argi mugikor bat, egunaren zikloi referentzia egin ditzazkena, eta espazioan zehar mugitzen dena. Eta gero, argiteria bera ere dago pentsatuta zikloaren goizetik gauerako ziklo hortan, eta nolabait jolas kromatiko bat, paisaia kromatiko bati referentzia eginez, ez? Erakusketa, abuztuaren 25 arte bisitatu ahal izango da Tabakalerako lehen solairuko 2. erakusketa aretoan. Jolaserako eta esperimentaziorako aukera izango da beraz Tabakaleran, abuztuaren 25 arte. Musikari helduko diogu berriz, zuzeneko musika eskainiko du Gasteizko udal bandak musika aire zabalean zikloarekin. Musika herritarrei gerturatuko die Gasteizko udal bandak musika aire zabalean zikloarekin. Maiatzaren 24 eta irailaren 13 bitartean publiko guztientzako 9 kontzertu eskainiko ditu, zaleekin zuzeneko kontaktuan. Kontzertuetan, publikoak galdetzen ditu gauza batzuk eta guk azkenean aurkezten ditugu obrak. Eta batzutan anekdota batzuk edo zerbait jakin nahi dute eta obra bakoitza jo baino lehenago azaltzen dugu. Eta orduan gertuagoa da, repertorio aldetik ere, aukeratzen ditugu lan batzuk agian printzipal antzokian ez dituguna jotzen eta gertutasun hori nabaritzen da. Gasteizko auzoetara gerturatuko da udal musika banda, Judimendi eta Goikolarrako jaietan kontzertuak eskainiz besteak beste. Uraren lorategi sekretua izango dugu agertoki nagusienetako bat. Bertan egiten ari diren hobekuntzei esker kontzertuak egiteko espazio ezin hobea izango dena. Guztira 9 kontzertu izango dira eta auzo batzuetan izango dira, Hegoalde, Goikolarra eta Judimendi auzoetan, eta beste kontzertu guztiak ur lorategi sekretuan izango dira. Gainera, urlorategi sekretu horretan, obra bat izango da eta konponduko dute eszenatoki berri bat izateko eta desberdina izango da, eta horrela akustika hobea lortuko dugu eta uste du oraindik hobeak izango direla gure kontzertuak. Poetak maiatzean edota jazz jaialdiarekin bat egingo du aire zabaleko zikloak, baita musikaren egunarekin edota Gasteizko natura eta historiarekin, maiatza eta iraila bitartean eskainiko dituen kontzertuekin.
Besterik ez gaurkoz, Aitor Soroa hitz zentroko kideari latxa proiektua eginiko elkarrizketa dator orain. Informazio gehiagorako badakizu sartu 11.eus atarian. Bihar arte. Euskal Herriko bertako ardi arraza bat da ardi latxa, bere izena latz izen ondotik bide datorkio, latza bai da haren hilea. Ardi hau du logo bezala latxa euskara oinarri duen ChatGPT antzeko programak. Euskarazko hizkuntza eredu handiena eta librea sortu du hitz zentroak. Programa hitz egiteko gurean dugu Aitor Soroa, EHUko hitz zentroko kidea. Ongi etorri, Aitor. Kaixo, ongi etorri, arratsaldeon bai. Esan bezala, ardi arraza bat da ardilatxa, hala ere, jama bat eta ardilatxa bat irudikatzen dute latxaren logoak? Bai, barkatu ez dizut esan dentzun? Esan bezala, ardi arraza bat da ardilatxa eta hala ere, jama bat eta baita ardilatxa bat irudikatzen dute zuen logoak. Bai, izan ere, guk eredu hau egiteko ez ginean zerotik hasiz, egia esan, hizkuntza eredu hauek dira oso handiak, eta, da hor egun, dozein testu aplikaziorako motorrak, ez? Eta oso zaila dira eraikitzen, eta orduan besteak beste behar dute gainera testu pila bat, hauek testu irakurtzen nolabait entrenatzen dira esaten dugu, eta kontua da, euskeraz beste gabez dago hainbeste testu. Eta orduan guk egin genuna da hartu eredu bat jadanik entrenatuta zegoena ingleserako, eta bere izena zen jama, eta nolabait euskeraz irakatsi. Hori izan pixkat erabili genuen estrategia. Eta orduan handik datorre pixkat izena ere, ez? Jama zen inglesezko jatorrizko bertsioa, eta gurea da latxa pixkat jama hori Euskal Herriruntz edo ekarriz. Halako super datu basei erreparatuz, eredu handiak ditugu duela urtebete pasatxo sortu zen, aipatu zuen bezala ChatGPT esaterako. Eredu bezala, nahiz eta jam hartu duzuen, ChatGPT ere badu? ChatGPT gertatzen da konpainia batena eta dago erabate itxia, eta inork ez daki oso ondo nola eginda dagoen. Beraz, ezin da ChatGPT ezin da erabili, bai erabiliteke erabiltzaile bezala, baina ikerlari bezala ezin dugu jetxi eta aztertu. Berriz beste jama eredu hau, metak egindako beste eredua zen, eta hori bain zuten entrenatu eta nolabait pisuak edo parametroak publikora jarri lizentzia nahiko librearekin. Eta hori da. Lizentzia librean dago, baina hala ere ez da publiko orokorrarentzat, ez da? Dauden modeloen artean, guen ginean ikusten abertzein eredu hartu oinarri bezala, ez da? Eta, garai hartan, egia da ere, mundu hau oso askar da bilela, eta hasi ginean duela, urtebete edo hasi ginean, baina gero ja duela 6 hilabete dola hartu genuen erabakiak. Eta tartean, hausan modelo indartsuena, eta lizentzia libreena edo saukana gure aukeren artean. Nahiko librea da, esan nahi dut erabil daiteke ikerkuntzarako, erabil daiteke normaren frogetarako, inkluso erabil daiteke programa komertzialak egiteko, eta ditu salbuespen batzuk esateuna, zure konpainiak balitu ez dakizen milioi bezero, orduan ezin dezula erabili. Nolabait, Metak edo Facebookek etzuna nahi izan, beste handiek, Googleek edo Amazonek edo erabiltzea haien modeloa. Baina hori kenduta, nolabait libre. Eusko Jaurlaritzak lagundutako ikergaitu proiektuaren parte da latxa Euro HPC programaren Europarren laguntzarekin okerrez banabil, ezta? Bai, hori da. Guk Eusko Jaurlaritzarekin sinatu genuen edo akordiotu genuen, akordio bat, zeinaren helburua den, hain zuzen ere hizkuntza eredu hoberenak saiatzea egiten euskararako. Zegoen pixkate gaur egungo egoera kezkagarria da neurri batean, zeren modelo hoberenak indartsuenak izan bezala komertzialak eta itxia dira. Eta bestalde horregatik ere behar da eredu horiek ChatGPT kasu edo horiek oso ondo egiten dute inglesez eta gazteleraz eta baina hizkuntza gutxitu entzat edo desientokerra da beltza. Orduan pixkat ideia horiekin eta Eusko Jaurlaritzarekin sinatu genuen akordio hori proiektu batean, saiatzeko ikertzen ere nola garatu modelo ahalik eta hoberenak euskara bezalako hizkuntzetarako, hainbeste datu eta bar. Eta orduan horren babesean, latxa izan da lehenengo bertsioa bezala. Ez da eredu bat oraindik publikora jar daitekenik, ChatGPT dagoen bezala,
oraindik ez daki gizakiekin nolabait elkarrizketa bat eukitzen, ez dakizki aginduak betetzen eta bat, baina bada lehenengo, bada igual zailena erekitzea dela lehenengo motorra eta horren gainean erekitzen da gainontzeko guztia. Orduan kontua da, hauek entrenatzeko konputazio asko behar dela. Eta horretarako erabili genuen Europan dagoen Leonardo superkonputagailu bat, ditula milaka eta milaka nodo eta GPU eta bar, eta horiek erabiliz lortu genuen esan bezala latxa entrenatzen. Gutxinaka aurrera doa programa, Euskara aipatu duzu, bere baitan Euskararentzako hizkuntza eredurik handiena duen programa bezala aurkeztu duzu, zer dela eta? Markatu, ez dizut ondo ulertzen. Euskara aipatu duzu, baita hizkuntza gutxituak ere, eta zuek bere baitan Euskararentzako hizkuntza eredurik handiena duen programa bezala aurkeztu duzu. Programa hau zer dela eta? Programa aurkeztu dugu, eredua aurkeztu dugu, eredua dagoen handiena, estatuan egin den eredu handiena, besteak beste, horiek entrenatzeko konputazio handia behar delako, eta jakin behar delako ere, ez hain erresa, olako ereduak ere entrenatzen jartzea. Behar dira ikerlari honak eta teknikari honak, eta gu, zoritxarrez hori honez hemen hitz zentroan baditugu olakoak, eta jarri ditugu lanean hau egiten, eta azkenean, emaitzak ere guk pixkat eszeptikoa ginen hasieran, ze esan bezala hau da proiektu baten hasiera, eta 2 urtekoa da, eta duela esain beste hasi geha, baina egia da, nahiko emaitza txukunak lortzen ditula egun latxak, guk usten genuna behar bada, baina hobeagoak. Inkluso ChatGPT baina hobeagoa da hainbat frogetan. Frogatu ditugu hainbat gauzak hainbat atasetan, eta ikusi dugu, eredu komertziala bezain ondo edo inkluso hobeto egiten dula depende. Euskararen aberastasunaren islada da edo programa bera ongi doala esan genezake? Euskara egia esan ikusten da bere rankina erabilera munduan, ez dakit zein izango da, baina interneten egia da dagoen testu kopuru euskeraz, ez dut esango oso ondia dela, baina konparatiboki nahiko ondia da. Euskarazko adibidez Wikipedia nahiko luzea, nahiko zabala da, eta horrelako hainbat datu daude. Eta eredu hauek entrenatzeko behar da hain zuzen hori, testua. Hau latxa entrenatzeko behar izan ditugu 4,1 milioi hitz euskeraz. Jaso ditugunak webetatik, egunkarietatik, Wikipediatik, hainbat tokietatik. Eta zenbat eta testu gehiago eduki, orduan hobeto funtzionatuko du, hobeto ikasiko du ereduak euskeraz. Beraz, egia da euskera txikitua dela, ez ditula inbeste baliabide, batez ere, konparatzen baitugu, gaztelera, inglesa horiekin. Baina bestalde, ez gaude engaizki. Beste hizkuntza asko daude, baina panorama okorrago dutenak. Meritu handia duzu beraz, 4,1 milioi hitz datu basean sartzeko. Eta orain aurrera begira, izango du latxaren berri gehiago, ezta? Zein izango da zuen hurrengo pausoa? Hainbat eginkizun ditugu eskutartean. Bata da, zuzen ere, datu gehiago bildu, saiatu argitaletxekin, hitz egiten, pixkate jabetzea ere garrantziaz, olako eredu libre bat euki izatea, euskararako ze garrantzitsua den, eta beraz, datu bilketa horretan jarraituko dugu. Eta gero beste urratxe importante bat da, esan bezala, hau da lehenengo urratxa, hau da oinarrizko eredua, nolabait motorra, baina hori guain findu inber da. Eta hortarako inbertsaio lehenbizi irakatsi aginduak jarraitzen, hau da, ChatGPT-ari esaten diosun bezala, agindu bat ematen diozu, haizu mesedez egin hau, edo asaltzen diozu zer egin nahi dezun, eta beak egin iten du. Hori horretako fase bat egin behar da, importantea dana, eta horretan orain diseinatzen egeana. Eta gero beste fase importante bada ere, esaten dana alineazioa, zeren, hizkuntza eredu hauek arazo desiente dauzkate, eta bata da, haiek irakurritako genero alborapenak, edo razak, edo horiek denak potentziatu egiten dituzte.
eta orduan, asko erabiltzen dira gauza askotarako, eta orduan oso arriskutsua da, halako batean, olako hizkuntza eredu batek esan dezaken. Orduan hori pixkat kontrolatzeko, daude teknika multzo batzuk, eta orduan hori dira pixkat orain ere landu nahi ditugun hildoak. Arriskuei aurre egiten zabiltzate orduan lanean orain. Berri gehiagoren zain, izango gara Aitor, mila esker latxa aurkeztearren. Bale, zuen eta barkatu behar ondo ezintzute izan da. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea.